diete sarrera eta hasiera emango digu bilerari. Venga, aurrera, mesedez, bale. Bale, zengo gara orduan. Atzalde hon danoi, eskerrik asko gaur gure bilerara etortzi darren, bai, goian ikusten zabitzen moruan saioa grabatzen gabiz, eta bueno, datozen egunetan biharko mugimenteko egunean argitaratuko dugu bideoa, batez be igual pixka bat berandu sartu zareten ontzat, edo berriz bilera errepasatzen nahi duzuen ontzat, gure mugimenteko egunean egongo da. Ni Malen Ruiazuanaz, mugiment egitasmoko idazkaritza teknikoko kideanaz, eta Eusfit mugiment proiektuan lanean nabil. Pasadaen ikasturte amaiera, maiatzean hain zuzen, lehenengo bilera informatiboa egin gauen Eusfit mugiment proiektua aurkezteko, eta gaurkoan komentatuko dugu Eusfit mugiment proiektua orain momentuan nola dauen eta zein puntutan aurkitzen garen. Bai, horretarako aurkezpen txiki bat egingo duzkue Mikel Bringas eta Iker Etxeberriak. Mikelek Eusfit proiektuan martxan jartzearen zergaitisa eta jarraitu nahi dugun eredua berkoraraziko duzku, eta ondoren Ikerrek Eusfit mugiment proiektua aurrera eramateko nola antolatuko garen azalduko duzku, bai, jarraitu nahi dugun denboralizazioa, proben emaitzak nola jaso eta bar. Behin aurkezpena amaitsuta, tarte bat egongo da, zuen galderak eta zalantzak argitzeko, orduan galderak eta bar, bukaeran egingo ditugu. Hortaz, Mikel, gure gozu aurkezpena partekatu guztiokin, eta listo, zuria da hitza. Ikusten ari da, ez? Bai. Vale, ongo zondo. Ondo ikusten da, bai. Vale. Venga, labor kontatuko dizuet, Mikel Bringas naiz, Jaurlaritzako kirol zuzendaritza eta jarduera fisikoaren zuzendaritzako teknikaria. Eta, kontatu behar dizutana hasierako puntu hori bakarrik. Baterari naiz hitz egiten eta jendeari sarrera ematen, ze bakar batzuk sartzen ari dien momentu hontan. Gehienentzako hau ezaguna da, beraz azkar joango naiz, ez duet inungo sorpresarik eman behar nindego gaur. Eneko ere gurekin da, sarrera emate diot. Irudi honen bitez, adierazten nahi genuna zen, nolabait, azaleratu mundu mailako aditu batzuk esaten digutena, ez? Itxurez momentu honetan gure gazteen ume eta gazteen sasoi fisikoa oso eskasa da. Batzuen ustez, inoiz sasoi fisika okerren izan duen belanaldia dela. Eta, agian gure inguruaren antzeko problema dugu. Ez gara ausartzen esatera baietz ala ezetz, hor ikuste dituzue hainbat edabidetako izenburuak eta, baino egia da, agian badegula, eta esaten dut agian, esaterako da, iaz azterketa hau egin zen, mundu mailako azterketa batian parte orte genuen, Global Metrics izenekua, nazioarteko metodologia bati jarraituta, hor hemen eskubiko partean ikusten dituzuen adierazle hauen inguruko informazioa bilatzen saiatu ginen, hau da Jaurlaritza eta EHU, MU eta Deustu Unibertsitateekin batera egindako azterketa, eta ikusten zute beltzez azaltzen dian indikatzaileak guzti hauek hor incomplete bezala atatzen dira, horrek esan nahi du, zoritxarrez ez dakagula, gure erkidegoan ez dagoela datu nahiko, kalitatezko datu nahiko, jakiteko zein da egoera. Eta, horregatik hor eskubian, edo eskerrian, beko partian ikusten dezuten irudi hortan, txosten honetatik, zoritxarrez, atatako ondoria nagusia hori izan zen, ez? Gehiago ezagutu behar dugula, kalitatezko datu nahiko ez ditugula, ez? Eta neurri batean, Eusfit mugiment horrekin lotuta dago, ez nolabait arazo horri irten bidea emateko. Badakigu hainbat tokitan gugu martxan jarri nahi duguna, aspalditik esateako Eslovenian baute modelu bat, Eslofit izenekua, badia ja 30 urte,
abian jarri zutela, eta urte guzti hauetan, beti, pixkanaka, hemen egin nahi dugun bezala, saiatu zian gero eta eskola gehiago, eta, bueno, 5 urte behar izan zituzten, Esloveniako eskola guztietan sartzeko eredu hortan, eta, bueno, azkenengo 30 urte horietako datuak badituzte, eta momentu oro badakite zendan ikasleen edo ume eta gazteen sasoi fisikoaren egoera. Eta esaterako, bueno, eredu grafiko bat jartzearren, ez? Hemen asko hitz egin dugu, ez? COVID-aren inguruan, COVID-aren eraginez nolako kalte jaso zuten, gure gazteta, baino ez dakagu datu zehatzik, ez dakigu nolakoa zan ikasleen sasoi fisikoa pandemia baino lehen eta pandemia lehen. Eslovenian berriz kontrakoa, han argi eta garbi esate zute, konfinamenduaren ondoren gure umeen sasoi fisikoa 17% galdu zen. Datu zehatza badute, eta datu zehatzak izanik, erresagoa da gero politika egokiak sortzia, eta planteatzea. Bueno, hori bestalde alde batetik eta gero bestalde, bueno, hor eskubian aipatzen dena da feedback proiektua, Europa mailako proiektu bat, eta azkenian proiektu horren helburua da suiten dugun helburu berdina, ez? Sasoi fisikoaren sistema bat sortzea, monitorizazio sistema bat sortzea, ezagutzeko zein dan Europako umeen sasoi fisikoa, ez? Eta bertan parte hartzen ari gara, partaideak gea, Eusfit Mugiment proiektuaren bidez, eta inbat gauza, bueno, ikasten ari gara hortik. Eta, bueno, azkenengo irudi potolona, o arrazoi potolona, ez? Bueno, grafiko honetan esaten dena, ez? Eta zuentzat ezaguna da. Benetan ohitura onak sortzu nahi baldin maitugu, inbertitu behar degula umeen artian, ez? Ari bagara beti itzaliko eta aitziber urizar barrena. Barkatu, beti ari bagara helduekin eta pertsona nagusiekin lan egiten, hori da petatxoa jartzea, da etxoitea problema sortu arte eta gero bagoaz konponbidean bila, ez. Egin behar dana da txikitatik ohitura honak sortu eta sortu aldan neurrian pertsona aktiboak txikitatik, ez. Eta, bueno, neurri batean Eusfit horrekin lotuta dijoa, badakigu hori baitari aitortu nahi dizuet, badakigu berez Eusfit sortuta ez degula hobetzen umen sasoi fisikoaren maila, baina gutxienez badaukagu irudi bat, badakigu zein dan egoera, eta informazio hori izan da, erresago izango da, jutia erabakitzen dutenengana, eta esatea izue, hau da dakagun errealitatea, eta hau egia proposatzen ditugun neurriak egoera horri buelta emateko. Bueno, gehiago naiz luzatuko, hitza emango dio zuzenean Iker nire lankideari, eta berak azalduko dizue guztia. Malenek esan bezala, bukaeran izango dizute detarte bat zuen galderi erantzun emateko. Venga, eskerrik asko, aurrera Iker. Nik ere partekatuko dut. Nire pantalla, zurekin. Bueno, arratsaldeon, Iker Etxeberria naiz. Gehienek ezagutzen nauzue, hartu emanetan izan gara orain arte. Gauza bategatik ez bada, besteagatik harremanetan izan gara. Eta orain saiatuko naiz, konkrezio gehiago ematen Eusfit Mugiment proiektuari buruz, orain arte egin dugun lana, eta hemendik aurrera duguna, ez? Eta azken orduko nobedadeak zeintzuk izan diren. Zalantzak nahi baduzue bukaeran galdetu, saiatuko naiz azkar azaltzen guzti hau, eta ziur zalantza asko dituzuela, eta galderak, orduan nik bukatzen dudanean, bakiko dugu tarte bat egiteko eta zalantzaiek argitzeko. Eta baita ere, berriz gogoratu, grabatzen ari garela bilera hau, eta bihar bertan publikatuko dugula bai bileraren bideoa eta baita ere hemen aurrean daukazuen aurkezpena. Eta saiatuko naiz baita ere emailez bidaltzen, zuek ez ibiltzeko webgunean albistearen bila edo blog sarreraren bila, nik neuk bidaliko dizuet. Orduan, hasiko gara, ia bukaeratik aurkezpenean prestatuta geneukan kronograma bukaeran, baina nik uste dut, hasieratik egingo dugula honi buruz,
kronogramak aldaketa batzuk jasan ditu. Aldaketa horren arrazoia izan da aplikazio berria. Orain arte aritu izan gara kanpoko enpresa baten bitartez egindako aplikazio batekin, eta, bueno, esan digute, arrazoi ezberdinak direla medio, alde batetik, egokiagoa dela Eusko Jaurlaritzaren aplikazio baten bidez aritzea, eta horrek, ekarriko digu era berean, hainbat onura, ez? aplikazioeuskadi.eus barruan egotea, gero ikusiko duzuen nola, eragozpenak baino abantaila gehiago ekarriko dizkigun. Orduan, kronogramari jarraiki, iazko pasaden ikasturtean informazioa bidali genizuen eta izen emateak eta egin ziren. Eta aurten iraian, urte honetan, iraian aritu gara materiala banatzen ikastetxe, faltazena, eta baita ere bidali dizuegu dokumentazioa. Batez ere, probak pasatzeko jarraibideak. Eta orain, urritik aurrera, tokatzen da probak pasatzea. Baina, ikusten duzuen bezala, epea luzatu ingo dugu. Ez da izango urria eta azaroa, aurreikusita genuken bezala, baizik eta urritik martxora arte. Espero dugu ordurako aplikazio berria erabilgarri izatia, eta orduan, apirila eta maiatza, dedikatuko dugu, jasotako datuak aplikaziora igotzen. Eta gero ekainean ja, egingo genuke laburpena edo bukaerako txostena. Orduan, aipatu dute programa informatiko berria izango degula, eta horregatik kronogramaren azken orduko aldaketa hori. Eta, importantea da, ze ekarko duen desabantaia zaratago, batez ere dela atzerapena, izan beharrean, orain udazkenean proiektuaren garapena, batez ere, utziko dugu ikasturte osoa, egiteko. Baina ekarriko dizkigu abantaia asko. Alde batetik aplikazioa edo programa informatikoa Eusko Jaurlaritzarena izango da, eta beraz, hezkuntza saila eta osasun sailekin lotura izango du. Eta horrek ekarriko duen onura edo izango da, datuak igotzerakoan, aurrak edo ikasleak bertan izango ditugula kargatuta. Berez, hezkuntzak duen datu baseari esker, umeak bertan izango ditugula eta ez garela ibili behar sartzen hasieratik. Beste alde batetik, honek baita ere lagunduko digu datuen babesteko araudia zorrotzago betetzen. Gainera, bagenekien lehenagoko aplikazio informatiko hori, zela zerbait iragankorra, zela behinbetikoa, eta kasu honetan sortzen dugun berri hau, uste dugu behinbetikoa izango dela, naiz eta urtero berrikuntzak behar izan, baina behinbetikoa izango da. Baita ere, honek ahalbidetuko digu datuak aplikazio hortean mantentzen, lehenagoko datuak borratu egiten ziren, horreko aplikazioan, eta orain aplikazio berriarekin azterketa longitudinalak egin ahal izango ditugu. Ikasle beraren datuak aztertu ahal izango ditugu ikasturtetik ikasturtera. Baita ere, argitaratzeko daude, oraindik ez dira argitaratu, erreferentziazko balio berriak. Badakizue, ikasle bakoitzaren emaitzak alderatzen direla erreferentziazko balio batzuekin. Hauek ere, eguneratu egin behar dituzte, Europa mailan, Mikelek aipatu duen feedback proiektuan ari diren ikerlariek, eguneratuko dituzte erreferentziazko balio horiek, eta guk baita ere, aplikazio berrian, balio berriak sartuko ditugu. Eta bukatzeko baita ere, aipatu erreferentziazko balio
balio horietan, ez zeudela jasota lehenengo eta bigarren mailako ikasleak. Eta orain, argitarapen berriarekin, bai, salduko dira baita. 6-7 umeak. Eta zerbait oso garrantzitsua dena guretzat, ertain luzera lortu nahi deguna da, esan dut hezkuntza eta osasun sail inplikatuta daudela, hezkuntza sailetik ditugun datuak aplikazioan bertan izango ditugula, baina baita ere gure helburua da, batez pediatrek aukera izatea, umeak medikura doazenean, datu horiek ikusteko. Familiaren baimenarekin, zuzenean aplikazioan sartzeko aukera izatea, medikuen aplikazioa eta Fit Movement aplikazioa lotuta egotea, zuzenean haiek pediatrek emaitzak ikusi ahal izateko eta umeen sasoi fisikoaren berri zuzenean izateko. Horregatik, izan da, atzerapenaren edo kronograma aldaketaren arrazoia. Esan dudan bezala lehen, probak egiteko jarraibideak bidali dizkizuegu. Ez dakit nik uste dut, berez, denak irakasleak izan da nahiko simpleak direla ulertzeko. Gero, nahi bauzue, zalantzarik badago maitze ingo dugu horrei buruz, baina uste dut denak jaso dituzuela eta ez duena jaso mesedez esan bialtzeko. Eta horre jarraibide horietan, dago atal garrantzitsu bat, dala txantioi bat, proben emaitzak jasotzekoa, eta hau momentu honetan garrantzitsu bilakatzen da, esan dugu, pixkat itxaron barko dugu, aplikazio berria etorri arte, eta hortaz, datuak irakasleek gorde beharko dituzue. Eta orduan, probak egiten dituzuen enean, daukazuetan txantioi hau emaitzak apuntatzen joateko, eta txantioia gorde zuek, benbetiko aplikazioa izan arte, eta orduan izango da Excel horria beteko duzuenean, eta aplikaziora igo. Baina ez dizuegu orain Excel horririk betearazi nahi, ez dakigulako bukaerako Excel hori nolakoa izango den, orduan hobe da saioan bertan erabiliko duzuen oinarrizko horri hau gordetzea, datuekin jasota, eskuz beteko duzuena, segurazki, eta gero, hori, datorren urtean, martxoa apirilean, orduan ja, Excel batean txertatuko dituzue datuak. Materiala banatu dugu baita ere, hasi ginen banatzen ekainean, eta orain irailean amaitu dugu, bi ikastetxe uste bakarrik falta zaretela jasotzeko, ez dakit hortik ibiliko zareten, apuntatuta daukat, Astrabodua eta Andramari. Beste guztiok ja jasota daukazue. Badaude ere beste ikastetxe batzuk partekatu egin behar dutena, batez ere herri edo hiri berekoa direnak, Tolosan, Hondarribin edo Durango, badaude ikastetxe batzuk partekatu beharko dutena. Espero dugu material gehiago jasotzea eta jasotzen dugunean banatuko dugu, eta den ikastetxe horietan. Eskatzen zen, hasieran gutxienez bi taldetan pasatzea probak. Irakasle bakoitzari eskatzen zitzaizkion bi taldetan pasatzea. Bataz bestekoa momentu honetan da 3,6. Daude 324 talde, 98 irakasle, 51 ikastetxetakoa. Orduan, helburua bete dugu eta egia da ikastetxe asko, talde askotan pasatuko dituztela probak, eta hori pozgarria da. Beste kontu bat, gurasoei eman beharreko informazioa da. Badakigu atal honetan ikastetxe bakoitzak bere politika daukala, eta ikastetxe batetik bestera aldatu egiten dela, baina gu bai uzten ditugula eskuragarri bi eredu. Informazio horri, guzti hau gurasoekin partekatzeko. Oinarrizko bat dela, orain dela bi ikasturteko proba pilotuan irabilizena, oinarrizkoa, eta beste bat pixkat osatuago,
batez ere, datuen babeserako politika dela eta, horrezkatzen diren baldintza horiek betetzeko. Orduan, jasotzen duzuenean aurkezpen hau, bertan aurkituko dituzu biak. Eta bukatzeko nahi ditut aipatu bi alderdi garrantzitsu. Bat, ezgaitasunarena da. Gehienak izango dituzue zuen taldetan, ezgaitasuna dituzte umeak, eta ume bakoitzaren kasua ezberdina izango da. Orduan guk proposatzen dizuegu, datuak jasotzen direnean, ezgaitasuna daukan unberen bat egon bada, oharretan aipatzea, eta baita ere aipatzea ze irtenbide eman diezuen. Nola planteatu dezuen arazo horren irtenbidea. Egia da gu, nahi duguna egin da, bilketa bat zuen laguntzarekin, etorkizunari begira planteamendu orokor bat egiteko, baina momentu honetan hastapenean gaude eta ez dakigu gai honi benetan nola heldu, eta orduan eskatzen dizuegu zuen laguntza honetarako, alde batetik erregistratzeko, gero baita ere guri kontatzea ze irtenbide eman diozuen. Eta gero beste alderdia da gorputz irudiarena, honek kezkatzen gaitu baita ere, batez ere neurketa antropometrikoak irudiaekin lotura dute, eta adin batetik aurrera ume edo aur batzuei zaizkie gustatzen, edo gurasoi ere ez. Eta, baudelako gainera, ikasle asko arazoak dituztela gai honekin. Orduan, proposatzen dizuen eguna, eta badakigu egiten dela batez ere bigarren hezkuntzatik aurrera, da lantzea gelan, ez? Sasoi fisikoa askotan, edukietan, lantzen da osasunarekin lotuta, eta baita ere, ikasleen irudia edukien artean sartzen da, ez? Eta uste dugu hori dela bidea, eta hori proposatzen dizuegu horrela egitea, ez? Batez ere, testuinguruan jartzeko zergatik egiten diren proba hauek. Ez direla zerutik eroritako zerbait, baizik eta benetan osasunean daukaten garrantziagatik, ez? Eta edozein zalantza baldin badaukazue, gure helbidea da abildua.moviment.eus, eta horra idatzi dezakezue, eta gu saiatuko gara erantzuten ahalik eta denbora laburrenean. Eta nire aldetik hori da dana, orain zuen txanda, zalantzari baldin badago. Bai, hori da. Lehen esan duen moduan, tarte bat edukiko zuen zalantzei eta galderei erantzuteko, hortaz, norbaitek zerbait botatzea nahi badago, altzau daixela eskua, hemen agertzen jatzuen mikro eta kameran onduan esku bat azaltzen da, altxatu besoa eta hitza emango zuegu, bestela txatian be idatzi zeikien daukotzuen galderak, bai. Nik uste hobeto izango dela esku altxatu eta zuzenian zuek botatzea, baina nahiago dauenak, bestela txatian idazteko. Hemen daukagu Elena, animatu da Javi, nahi baduzu zabaldu mikrua eta bota galdera. Arratsalde on. Nei zalantza sortu zait eskuan eskuko indarra neurtzeko aparatu hori erabiltzeko garaian, ez dut oso ondo harrapatu nola inberdan. Eskuak neurtu inbardia, neurrien arabera ze jarri behar da, alik eta txikien, espazioa, ondien, oiztet sekula erabilita, dudan euken. Bai, azalduko dizut. Hau, Jonathan izan dela gure aholkularia, Alpha Fitness bateriaren sortzailea, berak esplikatu zuen modu batean, niri, pixkate grazia egin zidana, eta esan zuen, hau dela, erratzeko papela bezala. Bertu behar dela, neko sensiblea, ez? Eta orduan, guk usten dugu hor plantilla bat.
Eta egin behar dena da, umearen eskua hor plantillan ipini eta ikusi zenbat neurtzen duen. Eta horren arabera, hor dauka zenbaki bat, eta dinamometroa jarri behar da zenbaki hortan. Labur bilduz. Vale. Hori da teoria, baina praktika zein da, ikusiko duzuen nola, azten zaretenean, azkenean zuek ojimetroa erabiliko duzuen. Ja jakingo duzue, eskuaren tamaina gutxi gora ikusita papelean, ze neurri behar duen. Orduan, hasieran erreferentzia bezala erabili hor dagoen plantilla hori, erabili, eta hasierakoekin horrela aritu, baina gero ikusiko duzuen nola berehala hartuko dizuen zuek eskua eta gai izango zareten gutxi gora bera ikusita tamaina jartzeko neurria. Ez dakit erantzun dizudan, Javi. Edo argi geratu den. Ikusiz argitu berdana da dinamometroa helduta zabalago edo estuago indar ezberdina egiten dela. Hori da pixkate justifikazioa zergatik neurtu, nolabait egokitu behar dela dinamometroa umearen neurriari pixkatez, neurri baten aintzat hartu behar dela. Erreferentzi batzuk ematen dira hor, baina Ikerrek esaten duen bezala, Jonathanek azaldu zigun, esan papel de quemar, esan papel de fumar, esaten zuen berako da. Andaluzek duten umore puntu hori berak horrela azaltzen zigun, ez? Erreferentzia hor dagola, baina egia da, ibiltzen baldin bazara, ume bakoitzaren eskuaren neurria hartzen, hor joaten dela denbora asko, testak pasatzeko, esperientzia pilotuaren eskarmentua horrek esaten zigun. Eta, zuek ikusiko zute noraino aldatzen dan umeen eskuen neurria. Aldaketan dia baldin bada, noski hori erregulatu beharra dagola, ez? Baina ez bada hainbeste, hain fin ibili, igual ez du hainbesteko eraginik izango gero emaitzan. Nik uste berena dela Ikerrek esan duen bezala. Hasi probak egiten eta gero intuatuko zaten zuek pixkat gutxi gora bera neurtzeko zehatz mehatz eskua jarrita plantillan eta bar. Ez dago lehen beste aldea agian ez. Txatean ere baitugu gauz batzuk, baina Javi esan, moztu dizu dela barkatu. Ez, ondo, erantzuna ongi, probatuko dugu. Erki. Txatean, Malen? Bai, ez dut lortzen txate ikustia, ez dakizagatik. Txatian, idoia galdetzen digu, 20 metroko audioa sartu duzu, azalpenera baino ez dut aurkitu. Euskerazko bertsio bat sortu dugu. Eta justu gainera guain publikatu behar dugu audio hori serian mugimenteko blogean. Baina audioa zabaluta dago irakasleen artean, Iker? Uste du baiet, ez da malen, hor sartuta txertatuta dagoena da, bai. Bertso berria dago, ez? Bai. Alfa Fitness bateriak proposatzen zuen, kursnabeten bakizu audio ezberdina daudela, proposatzen zuen bat, esan dezakegu ofiziala dena, eta egin duguna da, moldatu, hartu audio bera, eta jarri sarrera eta azalpen guztiak euskeraz. Hori erabil dezakezu, ez jatorrizko ingeles ez dago. Ingo dugu gauza bat, nola esan dudan, email bat bidaliko dizu dela, bilera honen bideoarekin eta aurkezpenarekin, baita ere txertatuko dut audioa. 20 metro joan etorriko probaren audioa. Jose Manuel Urkijo, esku altxatu du. Bai, bidaz, esku altxatu da. Jose Manuel eta Iñaki Erostarbe, bietako bat. Nik txetxu nahi, Jose Manuel hori da izen ofiziala, bale? Audioarena dela eta audio bat bai partekatu egin duzuela eta euskaraz dago, baina justu da probaren azalpena. Gero ez da besterik entzuten. Justu bukatzen da, azalpena bukatzen denean. Gero ez dira pitiduak entzuten ez ezer. Suposatzen dut galdera hori izango dela. Tenik zalantza bera neukan. Vale. Montajiak inagongo zen arazoren bat.
Bai, eta montajearen arduraduna ni neu naiz, Orduan, errepasatuko dut, bihar bertan, begiratzen dut non dagoen akatsa, baina nere kontu, hau nere kontu. Bihar bertan konponduta, kompromiso hartzen Konforme, dut. eskerrik asko. Bai, arratsaldeon, Iñaki naiz. Aurrera. Bai, mira, hor Ikerrek egin duen aurkezpenean agertzen da txantziloia datu eta biltzeko. Eta bilketa horretan jartzeu pisu bat, pisu bi. Bueno, berria naiz, lehenengo aldia egiten dutela eta pisu bi, eta beste, osea, probak ikusten dut bi aukera daudela, egiteko eta bat eta bi, baina antropometrikotan nola da? Ez, azalduko dizut, Iñaki. Proba batzuk, antropometrikoak, neurtzen dira bi aldiz, eta gero egiten da bataz bestekoa, baina zuek ez dezu egin behar, hori aplikazio informatikoak egiten du. Vale, igotzen duzuenean, dituzunean datuak, sartuko dituzu pisuaren bi neurketa, altuerarenak bi neurketa, eta gerri bueltarenak bi neurketa. Eta aplikazioak berak egiten du bataz bestekoa. Bai, eta beste probetan, hor bai egiten direla bi saiakera eta hartzen da onena. Luzera jauzian eta eskuko indarrean. Eskerrakin da eskumakin. Bai, orduan, alde batetik da antropometrikoak bai hartzen dela bi bider, baina biak direla baliogarriak ze bataz bestekoa egiten da, eta aldiz, proba fisikoetan, egiten dira bi saiakera, baina hartzen da, apuntatzen da bakarra. Baina neurrietan, momentu berdina hartuko ditugu bi neurriak, ez da? Bai, baina askotan egoten dira, bai, protokoloa, ikerlariek jarri duten protokoloa hori da, askotan igual ezberdintasun txikia daude, baten igual neurtzen duzu, ez dakit, 1,76 da, bestian 1,78, ez dakit zagatik, igual gaizkin neurtu duzuko, umea jarri delako postura batean edo eta gero bestean, eta orduan, bereik proposatzen dutena da, bi aldiz egitea, eta horrela gertuago ibiltzen dela benetako neurritik. Vale, primera. Hori da arrazoia. Vale, primera, eskerrik asko. Ja. Beste galderarik? Txatean. Nik ez dut ikusten txata. Zagatik. Kaixo galderatxo bat izaten dugu Gorka Erze. Galderatxo bat, ikasleen gurasoi banatu genizkienen baimen horriekin zer egin behar dizigu? Zuei pasa edo guk baimena eman dutenak nortzuk izan diren kontrolatzearekin nahikoa da? Azaldu mezez, Iker. Bai, hori zue gorde behar duzue. Azkenean da, ikastetxeak gurasoi ematen dien informazioa eta baimen eskaera, eta hori zue gordetzea da honena. Gainera gero hori, zuek dakizue, gurasoren batek baimena eman ez badu, norden eta abar. Orduan, hori zuek gorde. Galdera gehiagorik, txatian ez detik ikusten, Francisco, Jose Manuel, baino leno, Jose Manuel Urquijo, altxatu da eskuak. Aurrera, piztu zure mikrofonoa mesede. Bai, datu horietan, baimenak jasotzeko datu horietan, ez da soilik baimena eskatzen dira baita ere gurasoen datuak, korreo elektronikoak eta alako gauzak, horiek ez dizkizuegu bidali behar? Datu horiekin zer egin behar dugu? Ez, hori gero, Azartu beharko ditugu igual aplikazioa. Excelera. Osa, lehen azaldu dizuet nola pasatuko dituzuen neurketen datuak Excel batera, baina Excel horretan ez dira agertuko bakarrik neurketaren datuak. Baizik eta baita ere egongo daukera sartzeko gurasoen emaila, eta umen jaiotze data ere sartu beharko da, jakiteko zadinekoa diren, eta bar. Orduan, hor Excel hortan sartuko da gurasoen emaila baita ere. Konforme. Eta emaila argitu behar da, email hori dela gero familiak txostena jasotzeko. Sarrera ematen zaio familiari baita ere, erabiltzaile
profil bat sortzen zaio eta gero dakate aplikazio horren bidez baita ere seme edo alabaren txostena ikusteko aukera. Hortarako da. E-mail hori. Aurrekoan galdetzen zigun irakasle batek ea posible zen emaitzak guk bidaltzea irakasleari edo ikastetxeari gero berak gurasoi bidaltzeko, eta hori ez da posible. Bale, guk ez daukagu emaitzak ikusteko aukerarik. Emaitzak bakarrik ikusten dituzue zuek, eta nahi badute gurasoek. Orduan, sarbidea zuzena da gurasoena. Jasotzen dute pasahitz bat, eta zuzenean sartzen dira. Guk ezin dugu bitartekari lanik egin, guk ez daukagu informazio hori. Beste galderarik, uste txatean dena erantzun da dagoela, martxatutako eskurik ez dut ikusten. Batzuk esan digute beste bilera bat zutela, eta ja batzuk dagoeneko atera dira. Jose Manuel Urkijo Estebanez altxatu eskuak guain, aurrera, zez. Bai, barkatu. Baimenik jaso ezean, zer egiten dugu ume horiekin? Osea, horiek ez dituzte pasatu behar probak, edo pasatuko dituzte baino ez ditugu datuak sartuko, edo... Ez dakit. Nik kasu horretan, esan nahi dut, klaseko saio bat bezala proposatu badozue behintzat, nik pasako nieke ikasle guztiei eta baimena ez daukazuen kasuetan, beraien emaitzarik ez jaso. Ez jarri, ez igo, gero, aplikaziora. Zazkenian, hau, momentu enten egia da, oso modu zorrotzean kudeatzen ari da, baino etorkizunean lortu behar deguna da, hau ikustea, eta gainera, zuen kurrikulumean horrela dago errekusita. Sasoi fizikoaren inguruko eduki normal bat bezala. Oain baimenak eskatzen ditugu eta bar, tartian datuak daudela, eta datu horien tratamendu bat dagoelako, baino berez, probak zuen klasetako edukiak bezala. Konsideratuak izan daitezkez. Nik uste dut aurten dagoela aukera, probak pasata, ikasgaiko beste eduki bat bezala, hortzen dituzue txantilloian, eta, baimena jasotzeko denbora dagoela. Ez dela zera informazio aplikazioa igoko martxoa edo apirila arte. Duan, behin probak eginda, ikasgaiko beste eduki bat bezala, gero bestea egiteko aplikazioarena badago denbora, baimena jasotzeko. Kasu honetan, aurtengoan, gero ja datuan ikasturtetik aurrera, agian ez. Beste galderarik? Ez dut ikusten txatean, beste inor esku altxatuta. Beste galderarik ez badago, amaitutzat emango dugu bilera. Dana den, kontaktuak egon gara, eta alde batetik audioarena, lehenbailen konpontzen dugu, hori nire konpromisoa bihar bertan bertxo berri izango izute, eta bilera honen bideoare biharko egongo da, eta ikerrek bialduko duzu e-maila, ez? Hori da, eta edozein zalantza badaukazue, beti bezala idatzi lasai, idatzi eta erantzungo dizuegu. Eskerrik asko, batzu ja agurtzen egia, txatean, eskerrik asko guztioi, eta animo. Esker. Eskerrik asko. Venga, aurren arte. Agur. Agur.